Arratsaldeon, beste larun batez eman gaituzue grupeto zaleok, arratsaldeon lagunok, larun bat eguzkitsua, larun bat itzela atera zaigu gaurkoan, azaroaren 21 hontan, eta grupeton zuen konpainian beste saio bat egiteko asmoz gatoz. Horretarako nirekin beste behin, hirurako oro jakilea, arratsaldeon, Mikel. Baina gaurkan jakintxoa etortzeko ez da, ba? Aurreko jakintxu misterra... Bueno, misterraren pare agian ez, baina, zu ere jakintxutzat zaitut, Mikel. Bueno, ala bada, atxalde onde noi? Eta misterra aipatuta aurreko astean jendeak gustora hartu zuen misterraren fitxajea, Bai, Ez dut gehiagitzen jendeak inola aurreko asteko saioi buruz, baina... Feedback batzuk izan ditut, eta gustora misterraren debutarekin komentatu didate, saio polita egin genuela, eta visualizazioak ere hori diote, pixka bat gora egin dute, Bai. Zaleak txirrindularitza zale, eta mister zale, agertu zaizkigu. Bai, akogida hona ukiu misterran hasiera honek, eta ondo. Misterra ondo, notiziona da. Famara salto egin digu misterrak. Bai, seitun kenduko dugu, sekzio bat, ez dakiz, eta igual... Bakigu, hau entrepreneur eta olako estiloa dela, eta pixkat ekintzaia denez, igual egunen baten jata berea sortu, eta hemen txutziko dugu, Orain laguna dena, agian gero etxai, nordaki. Eta protagonistak aipatuta, aste honetan ere, gure kide den Mikelek izan du kamera aurrean jartzeko, edo, mikro aurrean jartzeko aukera. Gaur irakurri dut entrevista, Ataria aldizkarian egindako entrevista, bai. Aurreko nesan banik, intziatela, eta aurreko asten intziaten. Gertatzen ostegunen intziatela, eta zala ostiraleko astekarin ateratzeko pentsatuta zen, eta orduan etzien denbora emango erredaktatzeko edo dana dalakoa, eta aste bete berandu atera da, guain. Eta, enun espero, hola argazkiakin, en primera plana. Izan zian, beak, esan zian, lau bost bat galdera ingo izkuzut, eta, horri buruz izketan jardun ginean 20 minutu ordu erdiz, eta ero beak idatzizun edo hartuzun, beak nahi izan zuna. Oida, eta egia esan, ez dakit, ni geixo idatziko balu gustoa gatuko nintzen, ze nik uste nahiko mami izan zula elkarrizketak. Hitz polita jarri izkizute hautan. Bai. Nik esan dako dia denak, baina, Meriturik bate akatsi gabe eta oso txukun idatzia, así alde hortatik oso gustoa. Eta jendeak ere, erantzun ona, ezkenen gaztea ikusi naute eta hola, eta lagunek eman da. Bai, amak eta inguruko, baina esan nahi dizut, beti ikustezu artikula eta, konparatzen saiatzea, Atariak egun hauetan argitaratu berri ditun beste artikulukin, da ikustezu, gustuko gehiago euskala zureak, bastante gehiago, eta, garbi dago, dala, gaztea naizelako eta ezagun asko dutelako sare soziala eta horrela, baina, gustu hartzen dira, laik hauek eta... Atariari ere zure famaren, hori, bultzadatxo bat eman diozu Atariari, ez? Ez dakit nik, baina, gustu hango ziren, ze erantzun hona jasota, behaiek ere, artikulu bakoitza 5 like jaso eta, honek 25, 30 bat,
entzutetxugo izango, eta jende gehiok irakurriko zuen atzo ataria, beste egun baten baino. Bai, Atzo tokatuko zen nire kasuagatik, beste gazteren bat, edo beste berriren bat eman dutelako, atzokoa nik ustet, nik nahiko, bai, atzo ogian ere eskua karriko zuten atariak. Entrevistatik, pixka bat irakurtzen ibili naiz, eta deigarrina agian, grupetoko oso linean joaten den esaldi bat, ez, zuretzako edo zure proiektuan lan egiteak gehiago betetzen zaitula, bestentzako lanean aritzeak baino. Azkenean, beste batentzako zure orduak eta zure lana dedikatu beharrean, zure lana aprobetxatu eta zure buruarentzako onurak ekar ditzan, ez? Bai, eta kontrasana pixkat badu zen, nik, nik lehena aurretik ere, ez dakit zesango dizu, nik 19-20 bat urterekin, igual buruan enuen lana horren beste izaten, eta a vivir la vida esaten hori nekan pixkat buruan da, esaten, lana, etorriko dena, 8 ordu, 6 ordu, 7 ordu kumplitu, eta gero bizi. Eta hori esaten nuen leno, eta orduan esaten nuen, behar hobena oposaketa batzuk egin, eta lasai bizitzea, eta ez dakize. Guain denbora aurrera pasada, eta nik ere, lanak motibatzea, lanak ni motibatu nahi dut, ez da lana hor gauza bat dela egin behar duana nahi edo ez nahi eta listo. Bai, 8 ordu pasara dituzu 24-tik, bentsat gustora pasatzeko ez, o aldan gustora bentsat. Hoi da, eta, gustu hori egitaldera, horregatik ekintza ditzat, asko ditzen dian zerbait da, eta hor, komentatzen duzu, pare bat urte zera matzala akademiaren idearekin buruan bueltaka, gero esan duzuna, beste aukera izaten da, oposaketak edo ikastolaren batean irakasle lanetan hastea. Zerk emantzizun bultzatxo horri salto eman da benetan ekintzaietan hasteko eta akademia irikitzeko? Nik justu galdera hori egiten zian, zein izan zen pizgarria aurrera pauso emateko. Galdetzen zian justu aurreko hasten galdera bera atarikoak, eta esaten nion egia esate dizut izan zen egun batetik bestera, ni beti eukizanun burun ideia hori, baino behin ja ez karrera bukatutakon, baizik eta bukatzera ninduela ja TFG-a aurkeztu behar nuen garai horietan astebete lehenago edo, ja izan zen, TFG-a orain txegingo dut, proficiency ere urrengo hastan daukat, eta hor aurrean igual prezipizio bat ez? Utxune bat, zegin behar duen karrera bukatutakon? Bai, hori askotan pentsatu izanun, eta gero, izan zen egun batetik bestera, ekainak 4 bat zengoatzen naiz. Eta gau baten ezin izanuela loik egin. Lotan, ni lo normalen oso ondo iten dut, eta iruetan esnatu nintzen, baina gero, iruetan esnatuta, behin esnatuta gero ezin izanuen lorik hartu. Denbora guztian, akademia bat montatu behar dit, buruan, ideia horrekin, eta ezin lorik hartu, eta hartu papera eta idazten hasi nintzen, ideiak eta nundik hasi, nundik jo. Artista handia bezala, gaueko ordu txikitan, orduan etortzen duen da inspirazioa. Holaxe izan zen, egiten, eta orduztik aurrera, hori buruan sartu, erabat sartu, ja posible ikusi nuen, eta egun hortatik aurrera egunero nola proiektua nola gauzatu, familiako kidei esan, eta pausu txikiak ematen hasi nintzen. Ni oso konbentzitutan egon da. Bai, baina zu konbentzitzetik besteak konbentzitzera azkenean ez da gure gizartean askotan esan dugun bezala ez da pauso natural bat, zure enpresa, zure akademia, zure dendatxoa irikitzea, eta beti du arrisku puntu bat, edo jendeak beti ikusten dio bentsat lan postu bati baino arrisku gehiago, orduan pauso hori ere, gurasoei edo familiari komentatzea, beida, hemendik joan nahi nuke, pauso errisa ez da izango? Nik pauso ematen gozatzen nuen, Ni goatzen naiz, nik oso rekuerdo naukatorren, goatzen naiz, hasieran esaten niola amai, nire pixkat pelikulero bat, hori kontatzakon da. Ama, zuk, guain ez dakizen bat urten hijo ikasten da, zure uste zurren urten zein got, ez dakiz, eta hola kontatzen pixkat, eta azkenen esan nion, 6 dian ekan da hasieran. Pixkat terrenoa landu intzen hona aurretik, beraz. Justo, ez zela hartuzun da esan, a ver,
Bai, hoi da. Hasieran de sopeton harrapatu zion eta esan zen, bueno, hau ze esaten nahi da. Eta ero esan bai, eski bida, ikusi, merkatu ez da izen hola, nik ere nire apunteketan nire etxeko lanak indan ezkan. Bai, Eta, bueno, azkenen logikakin. beharra daude ez dakize. Bai, gero, inbertsioaretzan handia izango, ze akademia bat ez dakize. Dena, bueno, aldeko argudio guztik ematen izkion, da azkenen ama ere ia konbentzitzen nun. Eta ia, amai diskursioak... Negozia hori hona izango izo orduan. Zagit, amakin behintza funtzionatu zen. Eta diskursoak alatu zunen amangan, ba gero, ama eta ni bateagen dela, izebarekin edo, zait, bazkaritan edo ginen, eta izebari ere, esan nien, ba bida, ez dakize, eta gero, denak, ojo, ba, ze ideia ona, eta gero izebare hasi zen pixkaten ere produktua saltzen da. Lehengusuari esaten, ba igual, Mikelek zerbait esan behar dizu, Mikelek zerbait, berria dauka ez dakiz, eta lehengusu egon zen bi egun zer zela etzekiela eta sekulako gokin jakiteko zertzen. Eta ero berak ere agian ba, hori ilusioakin hartuko zunaz. Familia irabazten jonitzen. Eta beti bazkaritako juntatzea ia familia osoa eta hortaz hitz egin genuen luze eta zabal eta denak nahi aurrera egiteko. Beraz, ederki konbentzitu zenitun. Alde hortatik bintzat arazorik. Eta gero, ba, bueno, etxetik hasi eta gero, gizu, lagunei, asesoriakoei, ez dakize, denai proiektua aurkeztuz, eta azkenen gurasoetara iritsi arte, eta daudena gauzatu arte. Eta pixkat gero, komentatzen zenun beste puntua, edo, bueno, atentzioa gehien eman didana, zera izan da, pixkat, inguruak ere lagundu dizula begiak irikitzen nola baitez, hasieran pentsatzen zen nola, bueno, agian lan gutxiago suposatuko zula, erresagoa izan zitekela, merkatua hortzegoela eta ia ezerrin gabe ikasleak eta gurasoak irabaziko zenituela, eta komentatzen duzu, nola bait lagundu izan zizula, bai Tolosaldea garatzenek eta bai zure inguruak ere begiak pixka zabaltzen. Bai, egia esan, bueno, nik hasieratik oso garbi eta oso errex ez dut esango, baina bai, nahiko simple zela ikusten nun, eta gero ikusiet, hemen horren errex izango balitz, beste askok ere lortuko luketela, eta zergatik hemen ez daude 5 akademia, herri mailan ez dago bat bere ere, eta zergatik da. Así que bere zailtasunak ere izango ditu. Eta orain ere gauza ondo joakit, eta bueno, ondo ikusten dut gauza, baina igual hemen bi urtetara zailtzen da, nik ez dakit. Eta orduan ez konfiatzen, ikasi dut bintzat, ez konfiatzen, jarraitu, gaina nik, familian ere baitut ekintzaileak eta beraien urte luzetako esperientzaren ondoren ematezkiate gomendio batzuk eta hoi jaso izan dut gehien bate. Gero, zuk irakurtze ditezu liburu batzuk finantzanak eta Rich Dad, Poor Dad eta holako liburu famatu hauek eta esango lukete hauek ez konfiantzeko eta gauza horiek diala pixkat mentalidade pobre, baina bueno, ez dakit, nik liburu hortako teoria ere euneko ez dakit aplikatu beharko genukenik ze pixkat fantastiko xamarra. Gero realidadea beste, ez munduan aterrizatzen dezunean, bai. Hori eske Rich Dadeko diskurso hori daia, me voy a comer el mundo, ez dakize, hiru pixkat irabazi orduko dena beltzera jokatuko dut, eta irabaziak bikoiztuko ditut, eta ez dakit, nahi oso irreala iruditzen zait, eta bueno, alde hortatik pixkat begiak irikita mantentzen laguntzen dizun pertsonak ondo neukitzea ere oso ondo etortzen da. Eta hor, komentatzen zenuen ez, gau bateko gauza izan zela, etzenuela, gau batean esnatu zinela eta ezin zenuela lorik egin, da ideiak apuntatzen hasi zinela, goizeko 3, 4 berdin zizula. Eta pixkat, sarrera honen ondoren, gaur aztertu nahi genuen gaia ere hortik dijoa pixka bat. Aurreko batean, loarekin lotuta joan daiteke, baina, komentatzen dizut, aurreko batean beste lagun batekin eta entzule batekin horrela hizketan ari ginela, komentatzen zuen ark berak, guruk denok ditugun buruko pentsamendua, garazoak, kezkak, ohera sartzen zenean, denak borratzen zitzaizkiola eta lo ederki egiten zuela, seituan lo geratzen zela.
eta aldiz, urrungo goizean agian, bezperan egin gabeko refleksio horiek guztiak, denak batera etortzen zaizkiola, eta estres hori berriz ere goizean etortzen zitzaiola. Eta nik komentatzen nion, justu kontrakoa, nik ohea sartu, eta igual, refleksionatzen, kezkai bueltak ematen, pare bat ordu, egun batzutan pasa ditzaketela lorik hartu gabe. Eta aldiz, urrungo goizean, ja dena aztuta, edo burua garbi esnatzen naizela ia egunero. Orduan, pertsonen arteko diferentziak ez, kezkak nola manejatzen ditugun, loari nola erasaten dion, eta bakoitzan nola afrontatzen ditugun arazoiek ez. Jo, bitxia entzulean kasua, ez? Hau zer da, konsultorio moduko bat edo holako zerbait, ez? Entzuleai laguntza bateko edo? Ez, egia esan, elkarrizketa hortan harritu egin zidan, justu nik egiten nuen kontrakoa ark egiten zuela, orduan, denok ez dugula berdin kudeatzen kezken eta arduren pentsamendu hau, eta kuriosoa iruditu zitzaidan, eta podcastera ekartzeko gai interesgarria. Ez dakit zure kasuan noren antza gehiago hartzen diozun zure buruari? Nik igual 3. aukera bat. Nik 3. tonika bat aipatuko nuke hemen, zen nik bai egia da, gizartean tendentzia nik uste dut behintzat dela goizean egunarekin azkenean lanean zabiltz eta ez dakize, eta zure gauzak egin eta ez tezu pentsatzeko hastia handirik izaten, eta gero ohera zoazenean, egun batzuetan igual jartzen zera gogoetak egiten, eta ordu bete 2 ordu ematen dituzu hor pentsatzen, eta gero lotara junezkero urrengo egunean beste egun bat izaten da. Zure kasu hori, nik uste hori dela ohikoa. Gehien abintzat hori aipatu izan da bai telebistan eta bai gizartean orokorren. Baino, eta entzule honen kasua iritsi zait oso arraroa. Oso arraroa da, behintzat ni behin ez dut entzun horrela norbait gauez eta oso ondo egiten duena, eta gero preokupazioak edo direlakoak goizean etortzen zaizuna. Alde hortatik doaiare iruditzen zait, ohera sartu eta deskonektatzeko kapazidade hori, derrepente lo geratze hori. Ni bintzat zinezko egiten zait egun askotan. Ez, nik hori nik begiak itxi orduko beti lo geratzen ez, hori gauza erra. Baina nik gertatzen zaitena, begiak itxi orduko lo, seko, eta saiatzen naiz igual, askotan igual, eguna joan den bezala, eta, saiatzen naiz gauean, pixkat erreflexionatuko dut egunei buruz, edo, dana dalakoa, eta pentsatzen jarri orduko ja lo hartzen dut. Eta ja urrengo goiza da. Eta, ja urrengo goiza iristen da, eta hori ja ez dakate erreflexio beharri, ja ez da, ja dena aztuta, eguna normala hasten da, baina nahi gogo eta momentuak eta iriste zaizkin normalean, eguerdi arratsalde partean, azkenean, ez dakit, eguerdietan ere askotan ez dut ezer egitek, guain ja nahiko okupatuta, baina ez dakit, asteburuetan ere, eta, guain koronavirus honekin eta etxean denbora asko ematen dugu, eta eguerdi arratsalde parteak hartzaia bezala, bakardadean. Reflexionatuz. Bai, nahi momentu hortan iriste zaizkin normalean. Eguerdi inguru hortan. Zu ezagututa hola pixkat, iruditzen zait, ordu horietan ere zeo zer izango dezula podcast ema, edo irratia martxan, nire kasuan behintzat, agian askotan egiten dudan akatsa igual hori da ez, egun guztian zehar, goizetik, esnatzetik, gauera bitarte, hori beti estimuluren badaukazu azkenean, irratia dela, podcast badela, zeo zer irakurri, honekin konversazio bat izan, bestearekin gauza bat komentatu, eta beti dago burua distraitzeko aitzakiaren bat. Eta gero era sartutakoan, da agian eguneko lehenengo momentua, estimulurik ez daukadana, orduan hor burua agian egun guztikoak barneratzen edo hasten da, eta agian tarte hori egunean zehar ez izateagatik, gero ohean almohadarekin gertatzen zait, ez dakit. Bai, gertaliteke. Azkenen norbera berarentzako ere denbora behar izaten du, eta ni orokorren saiatzen naiz egunen behintzat ordu bete edo,
isilean egon eta niretzako denbora hartzen, ba, ez bada igerian zauden honean, ze hor ere ordu bete ezer entzun gabe, ia estimulurik jaso gabe, ba, bueno, zu bakarrik zaude, eta ona, erreflexioak egiteko. Barkatuko diazu, bale, zer ez. Ez da ez. Segi lasai. Ez esatenen, ba... Gero, ba, saiatzen naizela, ba, ordu bete igerian, ba, bueno, hor erreflexionatzen, edo bestela, ez dakit, entrenamendu saioren baten egin, eta gero, ba, ordu erditxo bat saunan egon, eta, bueno, pixkat, nire gauzen inguruan pentsatuz, ba, inungo estimulorik jaso gabe. Baina, nahi den basko horrela goteak ere kalte pixkat egiten dite. Zazkeren pixkat bakarrik sentitzen hasten zera, edo... Bai, eta alde hortatik igual horregatik beti bilatzen da ez, ba, zeo zer entzuteko, zeo zer ikusteko, burua distraituta izateko ez, eta bakardade edo utstasun hortan ez erortzeko, baino bai. Eta orduan ez dakit. Nei zai eite zait, porque guain, ez dakit, ja lanarekin eta hola, ez dago denbora gehiegi, ez gera denbora gehiegi lagun artean egoten, da, bueno, batxillerreko garaiak eta hori denak atzean geratu dira. Horria egunero, bazen, lagunekin ikastolara, gero arratsaldean ere askotan lagunok egote ginen, eta bestela entrenatu ere batera egiten nuen, eta horiek beste garai batzu ziren. Eta orain gehiago da bakoitzak bere aldetik bere bizitza egin beharra, eta ez da egit askotan bakar da emontu handiak daude, ez da egit. Zuri igual ez zaizu tokatu, ze baindikan ikasle bezala zabiltza, eta bueno, zure taldea ere eukiko dezu hor masterrean. Behar bada hola fase bakartiena edo, kanpoan izan-itzanean, Erasmus ikasketetan Berlinen, ba, bueno, han ere lagunak izaten dituzu, baina, bueno, Berlin hiri handia da, eta kasualidadea, ba, nik lagunak nituen gehienak hiriaren beste aldean bizi zirela, eta astean zehar elkartzeko aukerarik ez, orduan, 5 egun igual pasatzen dituen, ba, bueno, lankideak banituen, baina lankidea zarragoak, lagunak ez ziren, eta hori, izaten genituen konversazioak edo hartu emana, ba, guztiz profesionalak, eta hortik kanpo, ba, agian 5 egun edo aste osoa bakarrik. Eta bai egia dela, ba, hori, pentsatzeko denbora asko daukazula, zure buruarekin, eta bai, bakardade hori sentiarazi diezazukela, eta nolabait inkomodo ere sentitu zaitezkela, ze ohituta gaude, ba, hori txikitatik lagun artean, ba, batxillerren lagunekin denbora asko partekatzen, eta bai lan munduan sartutakoan nolabait hori erabat aldatzen da. Bai, ze azkenen noski ni nire lanen, ba, ez nago inoiz bakarrik, eta beti nago umeren batekin kontaktuan, edo gurasoekin, edo ez dakit. Beti nago etengabeko hartu eman batean, baina ez dakit azkenen oso hitzjario mugatua da, ez? Klaseak emateko hizketaldiak dira, eta besterik gabe azkenean zintzara jardun atzo ikusi zenuen futbol partidataz, edo eta zer esanik ez, zure gauza propietaz. Talde hortatik, bai, komunikazioa badago, baina ez da lagun arteko ez dakit, hartu eman hori, eta orduan, bueno. Zu komentatzen zenuen bezala, gauerdian nola bapatean idea burura etorri eta idazten hasi zinela, neri egia esan hori askotan pasatzait, hori, ohera sartutakoan, idearik hobenak orduan etortzen direla, bihar hau egin behar dira, turrungo astean hau, etorkizunerako idea hau ez dakiz zer, eta buruan bueltaka, kiston ideak, urrungo goizean ja desagartzen diren ideak, noski, baina gauean, hori buru aktibo. Bai, gauen gertatzen zaizu hori, Bai, batzutan, bai. Zuri pasatzen zaizun bezala, hori. Nik guain ez dakit, egur gehiago ematen dioten egunean zehar edo, baina ez ia momentu zertako demorarik ere izaten joera sartzen naizenen, ze behikitxe orduko ja lo hartzen dut, baina leheno bai egia da, asko pentsatzen nula, gaueko lo hartu aurretiko momentu horietan, hau edo bestea egingo diat, eta horrelako gauzak. Eta orain behin, akademia irikita, gauza garbiago igual ikusten dituzu, ez jakintasuna txikiagoa da, eta honen aurretik, hori,
dena proiektua hasten ari zinen garaiaietan, oraindik nola ze emaitza izango zenuen ez zenekizuenean, pixka bat kezka hori notatze zenuen ohera sartzerakoan, edo gauza gehiago buruan bueltaka orain baino, edo... Bai. Azkenean, ezjakintasun handian eukan, batetik COVID-an gaiagatik, ez dakit, ez nekin nola hasiko nintzen. Gero, ez dakit, lerroburu bezala elkarrizketan ere jarri zidaten ez neki lan nundik hasi, eta horiegia da, azkenen inorrek ez dizu erakusten nundik hasi behar dezun negozioa montatzen, eta bueno, hasieran ez nekien nundik jo, eta hasten nintzen ere gauza planeatzen, eta Tolosaldea garatzeneko hauena joaten nintzen, eta bueno, ideiak errestrukturatzen laguntzen zidaten, pare bat egin behar egiten nituen, eta gero ja berriz ere blokeatzen nintzen igual, eta haien gana jo behar nuen, jakiteko hurrengo pasoa zein izango zen, eta hor azkenen, behakin egon ostean, bakizu zer egin behar duzun, da nahiko seguru zaude, baina 2 egun ondoren berriz etortzen iratudak, eta... Gia hori nolabait falta zaizu ez? Bakoitzak egin beharreko bidea. Bai. Eske ez da inun erakusten, eta ez badukezu aita enpresarioa, jai dezu. Esan nahi zuk atera garrituzu geltzetik, eta zu muitu behar dezu. Asesoria junez, liburuak irakurriz, edo bestelako gauzen bat eginez. Eta alde hortatik oain ja, nik uste seguridade bastante gehiago. Ia bilabete martxan joa proiektuakin, klaseako ondo joaz, eta bueno, badakit rutina batean jardun da nabil, eta bueno, klaseak aste guztiak ia berdina dira, baina bueno, gauza bat egiten dut klase batean, beste bat, baina bueno, ja martxa hartuta daukat, eta alde hortatik, bueno, guain datozte pixkat komplikazioak edo, bueno, guain ere berriz lana sartu zait, karo, guain errenta itorpena egiteko ere, guain gauza guztiak egunean jarri behar ditut, Ankol Sam etorri da, ez? Bere pagaren bere partea eskatzera. Bai, abalare urrengo urteko apirilean egin behar dute, apirila ekaina arteko 3 hilabete horretan izaten da, baina, bueno, gauza prepatze aldera, bueno, ja asesoriakoekin ari naiz, bateko faktura guztiak lortu, gero erreziboak, eta ez dakize, eta... Dena garbi, ez? Gauza asko da azkenen, eta... Bai, noskize esango dizut hemen. Hemen dikanze esango dizut. Hemen, eta gainera grupetoko podcasta izan da, hemen badakizue legalidadea eta zuritasuna beste guztiaren gaineti dugula, grupetoko etika. Hombre, noski. Eta guaiden akademi da, horrekin ze azpijoko behar du. Esate bai azu dela transportes gabirondo, bueno, hor ja pixkat... Aukera bat zegoen, ez? Usaitxarra hartuko nieke. Nik ez dakat ezer transportesen kontra, baina normalen bakigu transportes hauek izaten diran, eta... Guaiden hor, irurako kale erdian zaila, ez? Hor zer ilegala egitea. Tejados ez dakiz zer, eta... Tejados, patzi. Hor ere, Goierri inguru hortan, nik ez da hit. Trama, bueno, Goierri eta gero, gu hau ja, bueno, toki bat, edo herri bat, edo inguru bat, ja, begiz jota. Ilegalidadearen bihotza, ez? Sehaska nola bait, esateko. Eta hemen esango, ozenki denan aurren, gu ez geha bate fio, Azpeiti eta ingurutaz. Esan da geratzen da. Eta Azpeitiren koroa, hobeto esaterik ez dago, goran baitago, Errezilbera. Errezilen ertzainak baserri bideetan ikusi agaragu. Bai, gu bizikletaz nahiko bile gara tokietatik, eta nila, behin bidani pasa eta Errezila dela joateakoan ja... Hora, izi aldatzen da, ez? Zu zer bada. Bai, hor baser, mendi asko dago, eta justu, ez dakit, bi eskualde bereizita daude horrez, Urola eta Tolosaldea elkartzen dituen karretera justu bidaniko hau, eta... Herriko abaziak Porscheekin... Bai, hoi ere... Izenik ez du esango baino. Kuriosoa. Esan da eratzen da, Eta ero Azpeitin ere, bakigu nola
nola ibiltzen diran drogekin eta olako gauzekin, eta, bueno, ez den nahi orokortu eta ez den nahi olako saltxetan sartzeri nahi, baino Azpeitikoak ere launa baititugu, nola ez ez? dakin. Entzuleren Bai, bat nik izango duan ere. azpeitikokin ez daukete zer kontran, baino bakizu, kenen fama hori nun Fama baitetik ere bat. badute, bai, bai. Eta hori ez da debalde lortzen. Esan nahi zut, zerbait egin behar dezu fama hori lortzeko. Alaxe Baina, da. bueno, Eta, bueno, hortxe utziko dugu. gaira pixka bat itzuliz, kurioso egin Gaia zaidana, zaintzen, ba? ba, bueno, pixkat ez jakintasun epoka hori pasatakoan, ba, pixka bat Bai. lasaitu zarela, eta rutina batean sartu zarela gaur egun, da pixka bat lasaiago zabiltzala, eta hori ere kurioso da, ez? Kanta batek esaten zuen bezala, rutinaren morroiak bihurtu gara, eta askotan kejatzen gara, ba, rutina batean gaudela, hortik ez garela ateratzen, bizitza nahiko aspergarria egiten zaigula, eta kuriosoa da, hortik atera bezan laizter, rutinara itzultzeko desiotan gaudela. Bai, hori gauza guztiekin gertatzen da, inoiz ez zaude gustora, erabat gustora daukazun gauzekin. Ez da egite, hotza datorrela, ba, Beroa nahi, bai. igual, bai, beroa nahi, eta beroa datorrenean hotza nahi. Eta, Zualde hortatik, etengabeko... rutina gustuko duen pertsona? Edo aldatzea asko gustatzen zaion horietakoa? Ni norbanen rutinan gustua ibiltzen naiz, baino gero aldatze bai azu pixkat ere, ez dakit, nahiko ondo adaptatzen naiz eta denak gustora hartzen ditut. Esan nahi dizut, hain 2 hilabete eman ditzazketola, nire asteak ja berdinak izanez, ba, bueno, astero lana eta kirola pixkat egin, eta gero asteburuan ba, futbol partidak ikusi, eta la. Baino batzutan bai eskatzen ditu gorputza, ba, kambio aldaketatxoren bat, ba, gabonak direla tarteko, edo... Asteburutako bazkari edo afarioitako rutinatik ateatzea ere bai, edo hori firmatzen dugu astero. Niko astero firmatuko nuke, baina gauzak nahiko komplikatu jartzen ari zaizkigu eolakoak egiteko. Bai, baina nik uste gaina orain rutina hau ere nahiko pixutxua egiten ari zaidala, eta denoi ere, ba, oiko baino pixutxua zekaro, gauza asko kendu dute, eta orduan ez dakit, leno, ba, igual jute ginen lanera eta hasten zehar kirola egiten genuen, oain bezala xe, ia dena berdina zen, baina gero ba genekin asteburutan zetorrela, ba, bueno, ba, no eta estaiera joango naiz, edo zinemara joango naiz, lagunekin ez dakize jatetxetara, edo... Deskonektatzeko aukera edo juerga egingo dut, baina orain ez dago ezer. Kirola, besterik etxen sartu behar dezu eta ikusi partiduak edo dana dalakoak gubintzat hori egiten dugu, eta bai, noski oso gustora hartzen ditu nik partiduak, baina ez da errenean ikano eta asko botatzen dut faltan nik, ez da hit. Hoi da igual gehiena botatzen dutena faltan. Bai, Zer orain, gaina aste honetan hasi naiz entzuten egunero Radiomarka Donostiko podcasta eta dena erabat, ba ez dakit, leheno erreala ikusten nuen, beti ikusi zanen, ni beti izan naiz oso errealtzala, eta beti erreala ikusi, eta listo, azkenean gero ba YouTubeen eta errealaren bideoak ez daudenez, ba denuen gehiagik ikusten, baina orain egunero daukat erreala, ze radioan entzuten dut, eta egunero erreala, eta errealaren aktualidadea, ba... Eta gehiago nahi, biziatuta. Eta orain bai botatzen dudala, no, eta faltan, Leno juten nintzen astero eta ja falta botatzen hasi nintzen, da guain ja behar dut. Ba, ea grupet hori behingoz akreditazioen bat ematen diguten errealaren partiduak zuzenean emateko. Eta bide batez, ba, han sartuko gara anoetan gu biok ere. Hobe dugu diru pixkatekin grupetarekin, da diru horrekin guk ordaindu akreditazioa lortu baino, ze... Edo bestera, bueno, edo partiduak kurritu, ez? Irratsaioren bat eginez, eta... Prentsa ez dela sartu? Baita ere. Alguazien hitzak zuen gana ekarriz, bai. Izan liteke, beste aukera bat. Bai, zetxarra. Eta, bueno, komentatzen zenuena ez, bai, deskonektatzeko aukera gutxiago, hori kirola geratzen zaigu, baina kiroletik aparte, ba, gaueko 10etan etxean, elkartzeko zailtasunak, orain plazara jetxi ezkero ere dena taberna guztiak itxita, taberna zuloko goxotasun hori ez dago, eta plazan gaur edozein jartzen da arratsaldeko 6 egiten duen hotzarekin ilunpetan,
eta bai, alde hortatik deskonektatzeko aukera gutxi geratzen zaizkigu. Grupeto izan daiteke bat, grupeto sintonizatzea. Larun bat arratsaldetako unibertso txiki hau sintonizatzea, ez? Bai, hori oso alternatiba ona da. Gauza leno bueltatzen gara Kanario lehenoko hauek gauzera. hizketan entzuteko. Bai, hau aditzea ez da txarra izango osasunarentzat. Baino lehenokora bueltatze bagea, ba, bueno, askotan igual bakarrik sentitzen da baten bat, eta, bueno, hasten zehar bakarrik egoten da bai, baino gero asteburutan nahiago du lagunekin egon, da igual irratsaio entzutea ez da lagunekin egoteko planiko berena, eta orduan ez dakit. Nik uste gure saioa jendeak entzuten ditula gehiago, astean zehar edo lanera bidean daula. Jaso duan feedbackagatik ez Bai, egia esan zuzenean ez ditugu entzule asko izaten, baina gero astean zehar hori, 20 visualizazio, 30 visualizazio ingurura igotzen dira, eta bai, pentsatzen da, jendeak tarte hil horietan, zereginek ez duen tarte horietan, grupeto jartzen dola, eta guri konpainia egin bai. Beraz, bakardade hortako utxunea ere betetzen diegu entzulei. Bai. Eta ez dakit, ni bointxo justen esartzen, eta ikusten dut 18 arpideunekin jarraitzen degula. Bai, aste honetan ez du gora egin. Berriz ere alpertu zaizkigu entzule batzuk agian. Edo guari gara alpertzen da zoze aldatu behar dugu, Izan liteke. Nahiko genuke jaso feedback gehiago, zuzeneko feedbacka entzuleen gandik, esan nahi zut orain, zuzenean gabiltzala, baten batek iruzkinen jarri eta, mejoratzeko puntuak edo, behaiekin hitzeitea gustatuko litzaiguke asko. Ze bai egia da hitzeiten degula saioaren inguruan, behin saioa egin eta, horren inguruan hitzeiten dugu lagunekin kalean, baino ez zuzenean, ez du inorrek normalean behintzat iruzkinik egiten, eta hori da asunto pendientetako bat, Bai, animatu behar ditugu entzuleak hori, beren iruzkina guztera, beren zalantzak dudak ze temataz hitz egitea nahi duten, azkenean beharaien interesak ere guk ere partekatuko baititugu, segurunik, eta beraz horixe beldurri gabe iruzkinak usteko. Bestalde, kalean eta hori feedbacka jaso izan dugu, eta ni behintzat feedbackaren arabera jendeak gaur bertan entzule batek esan dit, ea grupeto zuzenean dagoenean nola aktibatu lezakeen oharra iristeko edo ohartzek berari alerta bat iristeko abisu hori, ze zuzenean geundenean abisatzen nahi zuen, bera ere sartu eta entzuteko. Beraz, entzuleak ere nahiko gustora baditugula iruditzen zait. Jo, hori eskertzen da, Eta nik askotan ere duda hori izan dut, ez? Zergatik entzuten gaituztenak? Zer gustatzen zaie grupetotik? Bi hartaburu juntatzen direla, bi isiltzen ez diren bi juntatzen direlako, herritarra direlako, gaztea direlako, ezagunak. Egia esan, arrazoia ez dakit, jendeak zergatik sintonizatzen duen grupetoko kanal hau. Hombre, ezaguna garelako seguro, ze entzute gaituzten entzule gehienak ezaguna egitegu. Baina, ez dakit, gure behar 80 ezagunek edo 60 ezagunek entzun gaituzte, eta 20 edo 10 geratu egin dira entzuten. Orduan, horiek ez gaituzten entzuten ezagunak garelako bakarrik baizik, eta beste zerbait ere gustatuko zaie. Gaia, hitz egiteko modua, ez dakit, zerbait gustatuko zaie. Egia da, jaso dugu feedbackagatik eta bat eta beste, gaia ere behar bada gustatzen zaiela, gustu antzekoak ditugun pertsona mota gara. 10.000 gai ere lantzen ditugu, eta baten gustatzea ere ez da kasualia da. Ja, hori ere, bai. Denei jotzen diogu. Baina, umiltxamarrak izaten ari gara, igual da guri entzutea gustatzen zaielako, eta gure itzjarioa irrati egiteko modua gustatzen zaielako, Eta igual gai ez dute bat ere gustuko. Izan daiteke, gauza diferente azkenean, hori, de andar por casa esaten den bezala, bi lagun
elkarrekin kontu kontari entzutea bezala, eta bai, igual irrati tradizionaletik edo beste komunikabidetatik pixkat diferentziatzen den zeozer freskoa, zeozer berria, eta igual horregatik ere izan liteke. Itzlari handia garelako ere izan liteke, jakintzazu. Bai, izan liteke. Eta gero saio berezi haue, aurrekoan misterrak hartzea bezalakoak, horrek ere beste aliziente bat ematen du, beste pizgarri bada. Hori ere gustora hartu zuten, ez? Hori, bai, oso gustora, visualizazioak ere esan zuten, erakutsi zuten, misterra oso gustora hartu zutela entzulek, ze bueno, feedbackaren zati bat izan da askotan, txirrindularitza agian jendeari hainbeste gustatzen zaion gai bat dela, eta txirrindularitzarekiko gudugun pasioa bere egetzutela partekatzen, bueno, aste honetakoa behintzat oso gustora entzun dutela ematen du, eta errudun handi bat misterra izan daiteke. Bai, gero hor ikusi behar da, ez den izaten hasierako nobedade hori, eta gero misterra etortzen den bestetan, One Season Wonder, zuk esan zenuen bezala. Ez dakit, baina esan nahi zut, igual, bai, hasieran, misterra nola itziten duen, eta guazen entzutera, beinatzen mozarien jardunean, eta igual horregatik entzungo zuten, baina gero igual urrengo astean pixka jaisten da, eta hirugarrenerako normaltu da, eta bisita jaitxe egiten dira. Baina... bueno, saio polita egin genuen. Nik uste saio polita atera zutela, eta gauza berriak sartzeak ere beti pizten du pixka nolabait kanala, eta... Talde hortatik, gustora egingo nukena izan liteke, hori, gonbidatu ezberdinak ekartzea ez, igual gai askotan gubiok ere iritzia partekatu dezakegu, edo gai mota berdinei buruz jardutea gustatu, edo biak errealekoak, gusto antzekoak, orduan beste perspektiba fresko bat izatea ere, edo beste etxai bat, edo pixka bat kontra egingo digunik izatea ere, gustora hartu daiteke, ez? Ze, karri behar de hurrengoan, vegano itakon bat, edo? Belar jale itakoren bat, edo? Bai. Baitegu, hola gure iritzi, ni bakit bat bintzat kontra ingo ligukena, Naiz eta... Kontra askok. Bai, baina bakizu, gureko herriako txominek arrizke hori horri izango zen saltxa segurunik, Gerra izango genuen, seguru. Eta txomina aipatuta, gaur... gaurko apustuaren berri eman behar duzu, ez? Bai, apustua, esan genizuen, apustu bat, kozinan zegoela, zu geldoan kozinatzen, oraindik adostu ez den apustua, baina, apustuaren aldetako bat txomin oso berotuta ikusi genuen, eta gaur justu bere etxaiarekin mendi buelta egin dut, eta pista batzuk ateratzen saiatu naiz bintzat, txominek ze kontra egin lizaioken, nun duen utxunea bere aurkariak, eta pista batzuk atera ditut, eta txomini bere taldekoa ni izanik, komentatzeko pistak atera izkiot, beraz, ojea hori lanak egin ditut, eta apustua hortxe egon daiteke. Interesgarria bintzat izan daiteke, bai. Egitea zenekan lanik hoberena zan, beste apustuaren beste aldea, txominez bestea, pixka berotu ze hau nik uste eta hasiera bintzat etzeola apustu egiteko oso... Oraindik ere bai, Bai, oraindik ere bai. Eta alde hortatik... Zartxamarra, eta ez dakit... Zartxamarra eta jubilatu mentalidade horrekin eta gajoa eta... Gaztearen grin hori falta zaio, ez? Hoi ba, nik uste horrean... Txomini sobratu berriz. Doi hortuta da bilela pixkat eta... Hoixe, valentria hori falta eta... Komentatzen genuen... Nik uste txomin ere pixkat gehiago dela mendimunduan eta... Igual hor lanka eskarra ere egin dut, igual ze esan diot, txominena ere askotan hitza bakarrik ez dela izan, ze txominen aurrekoan aipatu genuen bezala apustu historiala, ez dakit ba. Ez da nolaikoa, zalantzan jartzekoa da. Bueno, ez da oso irabazle izango txomin, baina apustuak egiten esperientzia dauka, Baina egitetik irabaztera aldea zegoak ordea. Baina, irabazteko seguruengo balitz beste partea, seitu non hartuko luke igual, eta ez badu onartu izango da... Beldurra ere izan egin, bai, ez dugu planteatu baino. Bai, baliteke. Azken astetan txomin ere eskakiatzen ikusi dut,
igandetan ere taldeko entrenamendu saiotxo batzuk egin izan ditugu mendialdetik, eta aurreko igandean eskakeatu egin zan, etzan etorri, ez dakit. Eske bakizu, honi ere saltxa guzitan egotea gustatzen. Itza ugari, bueno. Bai, nahi ere Hanketan indar gutxi. Eskalatzeko eta berotzen ere ari geaz, bat, ez dakit, ostegunean idatzi zidan, hemen ez dakit ze bulderririk duten. Bai, argazkia ikusi nuenik ere. Bai, pinta politia zuen, bai. Bai, eta gaur bertan egointxe idatzi dit eguerdian, xelebreak, esan ez, txaldean joango garen eskalatzera horrea. Ba, gizu honen ordutegia kurioso xama. Aizak motel. Atzo bertan intzein genian, eta esan zen nian, Santa Cecilia egun ospatu bertzen nola. Eta nik orduen gaur goizan eskalatzeko plana egin da nuen, eta besteko herriako batekin eskalatzera joan naiz, eta gero txominek eguerdian esan dit, eta esan dit, bueno, hau beste baterako utzi beharko dugu. Eta kasualidad arrokara, bai, eta biharkoan arrokara omen dikoa. Bera. Eta ordu hau ere... Zuetzera apuntatu. Ez, berak esan dira plana baduela, egin duela beste bere lengusina eta bestelakoekin, eta hor sartzerik enoa. Nik esan diotena da, ikasteko, sokak nola... Maixu ederra hartuek. Fiatzea laiz. Bueno, behintzat ikasten joaten pixkat behintzat, nik ero beste baten gandik ikasiko, hoi garbi hau, baina beha ikasita etortzen ja banaren erdia egina. Zua seguratuko zaituena bera izango da, orduan, ez da giba. Ez da, horrenengo gunean, lasai egon. Lehenengo gunean ez dit behak. Horrelako akatsak lehen ere egindakoa gara, eta... Bai, eta... Ba, eskalatzea ipatuz gaur Uzturre puntan ginela, entzulea ez dakit izango da, baina herritarra bintzat bai, Lorente, ezaguna dugu. Eta hau antzegoen, Uzturreko puntan, motxila handi batekin, eta eskalatu ostean? Ez, harritu egin hau. Eta eskalatzeko galtze egin, eta aparatu egin zebilen da. Ze intentzio, eta oinez hilo dela Uzturrera, eta rapelatzen jeisteko intentzioa zuela Uzturreti bera. Hor, bi luze omen daude, 6B bat eta 4 kuarto bat, edo horrelakoren bat, eta igotzeko asmorik etzuela, baina jeisteko asmoa bai. Ara? Eta beste egun batean ere... Bera bakarrik? Bai, bera bakarrik. Hor badaude anklaje batzuk edo, ez dakit rapelatzeko ez da beste inorren beharrik, uste dut behintzat. Eta bai, bera bakarrik jeisteko intentzioarekin, ez dakit zertan izango den, baina... Jo, eski hori gauza erra da, jakinezkero eskalatzak ematen izan berak ere esaten zuen, ez, ze behar, baina... Hori, saltxa hori gustatu. Baina gero hori seguro sentsazio ederra izango dela, Hor, paretet... Bai, adrenalina eta igual, bai. Berba, momentu horretan ez dakit, baina gero behin jetxi ostean esaten ez du, hau gozatua edo. Ingo, hoi probatzeko goa badaukat arrokan, eta... Beste egun bat, ikasi pixkat. Orain, konfinamentu honekin eta herritik atera ezin den honetan, aurreko batean ere ikusi nituen, argi batzuk ezela Uzturre inguruan, ja, iluna zegoen garaian, eta gero Instagramen zenbait ezagun, hor Uzturre azpi hortan eskalatzen da, jendea bai, animatzen ari da bai. Bai, ikusten ari gera konfinamendutik atera gaituzten honetan, jendea mendira gogoz erruz joaten ari dela, eta gaur eta ez bada Tolosako plaza ematen zuen Uzturre bai. Edo eskalatzen. Bai, gaur ere bai? Bai, gaur jende asko, Loatzon bertan ere bai, Uzturren ere bai, eta bidean ere bai. Alare asteburu honetan jetxita emango zen pixkat, ez? Otzonegatik esan nahi dut. Aurreko astetan ikaragarri ebilia, Ikaragarri igual ez nuke esango, lehengo astean enitzen izan da, ez dakit zenbateraino izango zen, baina aste honetan desiente bintza bai. Hotza eta gainera harritu nahuena da, jendea goizean goiz, Hotzak ez du kokildu jendea, beranduena, azkenak ezkinen gu ere, baina jendea oso goiz. Eguzki ateratzeko... Normalean, mendizalea izan hori da, goiztiarra normalean, eta... Naiz eta hornada berriko mendizaleak izan, goiz mugitzearen kultura hori behintzat baut, eta... Jorgarik ez, beraz, bai, goizean goiz. Bai. Eta eskalatzen, esan duzu, kuadrillako batekin eskalatzen izan zarela, kuadrillako edo hirurako Schwarzenegger dei genie zaioke, zer moduz? Ondo joan alda saioa edo... Bai, ondarit, zer egin, fundamentuzko egin aldezu. Kira errizko beso sustarrake. Bai, lehen baino gehiago. Bai, baina orain,
beso zuztar politak, esan dizut, markatu xamarrak eta benak notatzen zaizkio, eta leno baki Fintzen nola ari ezen, zaigu? txoixo xamarra zituela besoak, eta esan diot nik neronek, leno gehiago zela hola, eta guain gauzak ondo egiten ari dela komentatu dit, Ziklista ere eta aplikatu baita, horre finduko du. bai, ibiltzen da pixkat saltxan, eta nik uste ondo ari dela, ze bai bizikletan, gimnasia asko egiten du, baina, Bizikletak horrez gain, lodiena ere fintzen baitu. bai, Orduak sartu ezkero eta bintzen. guain, beha behintzat oso fine ikusi dut, muskulu asko botata, baino grasa aldetik eta oso fina. Esan dit, egunero ere kirola asko egiten duela, eta bueno, guain eskalatzeari gaur gustora ibili da, naiz eta Pato xamar. par pixka bat egin dedan bere kontura. Arritzekoa. Ez diot parek egin, baina ez da egita altura nik arren estauti diot nirea, eta bueno, Probatu pixka aldu. da haitu da hor probatzen, eta gajoak... Kakalarria sartu altzaio. Bai, ez du bat bera ere goraino egin, beldurra bat nik uste ze. Bai. Ja, a ber, esan nahi zut, maila aldetikan indarra badu, beso horietan, da, bueno, indarrak ematen dio gora iristeko ahalbidetzen du buruak gora ez, iristea, baina beldurrak buruak ez, eta gainera gero ere, naiz eta indarra euki mugimendu zailtxeagoak egiteko, lotuta. Azkenean alturan luze egiten zaio eta seitun hasten zen izerdi patxetan, karo, tentsioak ere egiten du, eta ez zuen lortzen goraino. Horre ere kuriosoa, ze igual ikusten duzu tipo bat, hori, gimnasioan ibiltzen dena, ematen duna fisikoki oso ondo dagoela eta forman, alturan jarri, eta bat testik igotzen da. Gero, etortzen zaizu, 50 urte inguruko gizon bat, lasai ederrean, tripa zaku txiki batekin ere bai, eta txaka horrek igo egiten dik, eta hor ikusten da burua benetan zer lan egiten duen, eta indarra askotan zertarako balio dugun, ze gutxitarako. Bai, azkenean eskala asko da, nik uste behintzat, indarra baino gehiago ja, ez dakit teknika bat eukitzea eta aritzea, jakitean Hasiera mentza bai. Nik azkenean, guain astelenean bertan hasi nintzen ruta batekin, eta gaur 6. eguna izango nuen, bueno, tartean deskantxo egunak ere egin ditut, ze astontan gutxi eskalatu dut. Baino, ez dakit, 3-4 entrenamendu egun izan ditut, eta astelenean ez nintzen gai 3 mugimendu egiteko, eta orain goraino jotzeko gai naiz, eta ez da astelenetik ona arte izugarrizko indar hartu duela, baizik eta praktika, mugimenduak perfekzionatu ditut, ikasi egin ditut, nire buruan pentsatu egin dut nola egin mugimendu hori. Alturara ohituz. Bai, hasiera batean igual eskubia botatzeko sekulako esfortzu egin behar nuen, gero ikasi nuen esfortzu hori egin gabe ere iristen itzela, efizientzia ere lantzen duzu, eta, bueno, azkenean txukun hartze zaio, eta hori dena polea... Ez gara garai batean... Bai. Bakizu sokan behin jarri nahi zela ni errakodero morretan, eta orduztik ez dutela berriz ere probatu. Poleak, altura egiteko aukera ematen dizu, eta altura beti ematen du respetua, baino gero poleatik sokara ere nik uste saltotxo bat badagoela, zezuk ikusten duzunean azkena txapatu duzun txapa, zu baino 2 metro berago, eta urrongoa 2 metro gorago, eta hor erori ezkero hegaldi polita egingo duzula, hor hasten dira komeriak, Jo, esango nuke. Eta gainera, aurretikan esperientzia txar bat izan baduzu, ja beldur añadido batekin zoaz, Ze nik neronek izan nuenarekin, etzen ezer gertatu, baina sustotxa izan genuen. Eguna sustoarekin gortuta, ez? Bai, hoxe esan nuen erori nintzenen da, sustarekin gortuta rekuerdoi dauket, eta alde hortatik, noski, lehen asko biltze ginen eskalatzen, asko. Eta orain jarri ezker, guain ere, gustora jarriko nintzake leheno bezala, eta bide horretan nago, baina sokak nik uste ja, hor, kostako zaidela pixkat sokara egitera, ze rekuerdo hori eukiko dut, eta buruak ere lan handia egiten du, eta... Gainera, da gauza bat, berdin dio bulderrean edo altura bajutan zenbat entrenatu eta zenbat indar hartu eta zenbat hobetu,
Gero, alturan jarri edo sokarekin jarritako unean, entramentu horiek eta denak deusestaten dira, burua martxan jartzen da, etortzen dira hori buelo horiek, rekuerdo horiek, kezka horiek, beldur horiek, eta igual dio zenbat entrenatu duzun, arazoak etortzen dira. Bai. Ez da nik ez eta arroka probatu behin, eta justu oraintxe hola Instagramen behiratzen ari nintzela, eta badago hemen Tolosako gure daeko neska bat, ibiltzen dela hola pixkat eskalatzen, eta familiarekin da, orain ere eskalatzen da Bilarrokan. Eta, bueno, nik uste ezin duela hemen Tolosa ingurutik oso urruti izan, ze nahiko mugatuta gaude alde hortatik, eta sekulako daukate arroka probatzeko. Hor lagunekin egiteko plan polita ere izan daiteke, eta ez dakit. Ba hori, suerte bali maduzu aparatua dituen norbaitekin topatzeko, edo esperientzia pixkat behintzat, bestela gauza kuper joan baita. Hori erosteko. Bueno, esperientzia nik uste dela beharrezkoa zen. Gauzak erosteko ere problema handia irik ez daukagu. Pare bat soka, bueno, orain diru irabazten dugun honetan da. Soberan diago. Guk ere, normalean ez dugu bat ere diruri gastatzen, ze ez dugu horra alkoholik eta inungo biziorik izaten, eta bueno, dirua alkoholik ez, baino bizioa gure zaletasunertara. Horrekin, Bizioa latza. Batzu, bai. Baina esan beharra daukat gaurko podcastan antzemango zaidela enabilela playen. Gaur enabil playen. Eta hortaz gain, kalitatean ere saltotxoa nabarmenduko nuke, asteburuntan eman dugun kalitatean saltotxo hori entzulek eskertuko dutena, eta honezkero notatu dutena, beste audio bat, beste kalitate bat dugu ja grupeton, eta espero dugu honek 20 suskriptorerako bidea irikitzea, ez? Noski, karo, eski ez eta ipatu nik hasiera batean ez dakit grupetorako, nire akademiarako ere justu irratsaioak grabatzen hasia gara, eta hortaz mikrofona erostea ederkina hori dugu zen, eta bain upgradea pentsatzetan antzemango zenutela entzuleok, eta bai, guain nahiko serio hartuta, esan nahi zut, orain arte beti ez dakitago esan beharko nuke, baina playaren aurrean jarri nintzen, eta kritikaren bat edo beste jaso izan entzulen gandik. Notatu izan dute entzulek, ez? Bai, antzeman izan dute, eta gaurkoan hasi naiz, eta kusiet ja lehenengo partida galdu egin duela, eta esan, horrela ezkoa zinora. Gauza bat egingo diat, eta ondo, ez? Eta ordu bete nago hemen nire FIFA 21 plantillari begira, baina ez dut mando ikutu ere egin, boligrafari bueltak ematen, eta profesionaltasun oso izketan, hori da. Entzulek eskertuko dute. Bueno, hitzak beste asteetan bezala hitz jakintxoak eta hitz jantziak, baino audio hobearekin. Hori da. Eta hau esan da, ordu beteia egin dugu gaurkoan ere, saio polita, eguzkia izkutatzen hasi zaigu, eguna ematen du bukatzera dijoala, eta ez dakit, zer gehitzeko geratu zaizun, Mikel? Ez, ni guain justu jarraitzen edo hasi nahizola behira, eta ea Madrid zertan ari den, ikusiet bat utxira bazen ari dela Mariano sartu den golalekin, eta nik ere behi aurrean dut, bai? Horen pixkat pentsatzen jarri naiz, eta asteburu kirolaldetik, Karari hau gau, Ze bai buruz-buruko finalerdiak, baita gaur futbol partida asko ez dakit, baina bigintzat interesgarria dira. Madridena, ea bigarren zati ikusteko aukera degun, eta gero gauean datorkiguna ere ez tamakala. Eta gero bihar, erreala. Gure erreala, beraz, astindu ederra namerko dugu bihar, kirol munduari. Bai, ez dakit, asmo dagoen bihar, partido aurretik orduari dagokionez bintzat egokiena hori izaten da, irratsaio egiteko, ze ostean tei pelotarekin eta nahiago izaten kalendarioa estuxa marri izaten da. Bai, orduan, bihar ez dakit horrea, espreski realari buruzko aurretiko saioa, edo... Izan liteke, bai, denetik pixka bat igual, ez? Gaur ere, Mikel pelotara engantzatu zaigun hau aprobetxatu beharko dugu, eta hori ere komentatu, gaur esan bezala futbolean ere partidu latza ditugu, eta dena komentatuz, Realaren partioarekin itxi dezakegu, eta bai, saio polita osatu, bai.
Bai, azkenen kirola hauekin hoxe gertatzen zait nahi eta zurire seguraski gertatzen zait. Ba, Saskio Aloi adibidez ez dut jarraitzen gehiegi, baina Baskonia final 8 eta sailkatze ba, orduan ikusten hasten naiz, eta bueno, badia urteak Baskonia hasieratik ikusten duena, baina Bai, nik ere ezer ilusioi gutxi. galdu Gero, dut. pilota ere, bueno, pilota buruz burukoa ja sartzen direnen final laurdenetan edo final 8 orduan hasten naiz ikusten normalean, eta aurten ere, guentxe iritsi da momentua ja engantzatu naizena. Baina kosta egiten zait hasieratik engantzatzen hori. Tenisean ere berdina gertatzen zait. Roland Garros eta ikusten dut, eta sekulako, Roland Garros ere ikusten dut, final laurdenetatik aurrera, ez aurreragotik. Eta bueno, hola, pixka bat, gero daude, bai kirol batzuk hasieratik ikusten ditugula sekulako zain horiek aukeratuak bakarrik dira. Futbola, arrauna, eta txirrindularitzarekin indarrean hasi ginen, baina bai, desintxatu ginen, Bai, eske luze joten da. Hori, atletismoa ere, bueno, nik idea hondirik ez daukat, baino gonbidatu bereziren batekin saio polit bat ere egin genezake, beste kirol batzu sartuz, ez? Ura ere animatuko genuke, nik uste? Atletismo eta honi beste gai bat ere sartu beharko zaila. Bai, piskat xaxatuko dugu, aprobetxatuz, baino gonbidatu hona izan daiteke. Neskazalea, gizona, Bai. Neskazalea, eta ez dakit jendea izirituko zaion, baino nik uste bai, kurioso baina dauzkaun entzulekin ere bere perfilak balio digu, asko balio digu. Artistaek eta hitz egiten bazekik, eta gure entzulon lagunona da, bai. Mutila eta neskameren bat ere animatzen bada, idatzi iruzkinetan, hemen mikro aurrean 2 mutil izaten gara beti, aurrekoan 3, baina bueno, neskaren bat animatzen bada eta gurekin solasean egitera gonbidatua izango da, ongi etorria. Bai, orain etorri da, asteroko legea beti esaten dezuna, grupeton denentzako tokia, eta azpeitikoak ere sartzen baitira. Bai, azpeitikoak, bai txirrindulari latinoamerikarrak, endaiarrak, baita gero ja... Alperrak ere bai? Feminazi veganoak ja ez dakit nik horria... Marra pasatzea. Horiak egitxe izango nitzake. Baina, hori pixka definitu behar. Bai, hori da. Eta hau esan da, hori, gustora egon gara gaurko saioan ere. Komentatzeko geratu zaidana, esan duzu, kirol batzutara engantzatzen zarela, baina kosta egiten zaizula hasieratik ikustea. Alde hortatik, aurten agian esfuertzon bat, txikiren bat egin nahi nuke, ez dakit, NBA-ara edo, beste kirol batzuetara biziatzeko, beste bizio berri bat sortzeko, ez dakit. Bai, zer hasieratik jarraitzeko... Baina, NBA arriskutsu xamarra da, ez? Golfa, tenisa, hor daude... Bai, azkenen irratiak ere laguntzen digu hortan, Nik irratin asko entzuten eta golfa zitzaiten ari dianen, esaten, golfa ikusten hasiko naiz. Gure John Brown hori izan da. Bai, hori izan da, eta... Barrikako kupela. Ez dakit, ni pentsatu behar dut ondo, Bai, hartu behar dugu beste hobiren bat, grupetora zueri ere ekartzeko, eta zuekin konpartitzeko. Hoi da, ze azkenen... Kirola ikustea baino gauza hobea iruditzen nahi, gero kirolaren inguruan bideoak ikusi, hauen inguruan hizketan lagunekin jardun eta holakoak eta orduan. Egin dezake kirolen bat aukeratu bion artean ikusten hasi eta ero grupetora karri txarra. Eta beste aukera izan liteke, iruzkinetan jendeak ustea, nik kirola hau jarraitzen den, nik bestea gustatzen dut edo hau hartuko nuke gustora eta guk ere esfuerzo txiki bat egin dezakegu, entzuleari gustatzen zaiona ekartzeko, grupeto gure entzule xarmagarriak edo maitatua bez baita ezer. Bai, hori da. Eta gauza bat esan bat, eskualoia ez da kirola, Eskualoia... Nik eskualoia ikusteko, inungo horik ez da. Hainbeste tiro eta hainbeste zikinkeri, ez. Horrek ere marra pasa egiten du. Hori da. Baina bestela, zuen esanetara gaude eta edozer nahi dezuela grupetora ekartzea, gu prest izango gara. Eta hau esan da, ez dakit, herriek ere bere lehenengo zatia bukatzea izango du, ordura orden makaratuko orain. Bai, hori da, ordura orden makaratzen zaie.
eta hori ere ikusi beharko dugu, beraz, esan da geratzen da dena, zuen zai geratzen gara pixka bat, hori esan dakoa, ekarriko dugu zuen gustoko materiala grupetora, gaurko saioari amaiera emango diogu, biharkoaren esperoan, biharko kirol munduari emango diogun astinduaren esperoan. Eskerrik asko, Mikel, beste larun batez gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuri eta batez ere entzulei, hau dena posible egiteagatik. Bihar arte. Eta noski, eskerrik asko entzule guztioi, Mikelek esan bezala, zuei esker bai gaut hemen, eta esan dagoa, bihar arte.